Egon gainen egun baten Kornelion txaletien goldaketan. Bezekein, haike eta bezo. Da, angoldaketan gabizela aeroplanun zarati, behitu nahen gora eta joino, haike ere zen, haike behitu horre zer botaten da bizen, da zelten, ari neinek, dainek eta bezo, juen da, arro tantai batzuk egon ziren, da etxunde planto gainean. Da, zizio bomba jausten, da, aeroplanoa gure paretik pasu zenak, Kornelion txaletari bastante behien, bototzen normalik erdize, solora, da beste erdize, kanpora jongo zen. Da beste aeroplanoa pasu zena hiru etorri ziren, baina geratzen gehiago. Hotel Kulutiaren paretik, horraldetik hori behia behar. Da, gero altzeuen jenguan di, batanan bombarde dute. Da, urten da nahi bezekei, haineketan, jugari etxerari, eta bani etxera. Eta birien, ikusten naben besoak, ikusten naben bestanka, beste batzuk arrantzaka, han, da, gitzonak egia bai. Baina birien egon arren, ni bezen horrien, amaik urteik itxeko nukuzen, baina haren kunetzen etxera. Da bezekin jorre zabien zepaldu. Hande sartu gain nahitzen bezekin komento kalera, guardazorien kuartelen aurretik, goiti berako travers kaletik, goiti bera, zuzenien Sanrokera. Beze sustute. Beze solto goio zunean eineketan kortara. Arek ez zebe zabien jaken gure kanpu egin. Da, haike guen zan gero, arrebie, beratzi urtekue, Feli, ez niekin, bezeri hori dute, orduko denporetan, on bildu bat, beratzi urtekin. Da, falta, guen kanpo santura ike, da, topoa bat abrego igula gehi, baina morenia, da nire arrebi esan Rubizi, etxere etorri zen, euset pasta jate. Ba, neskatu ez da geri amak, atzera, guen da, aber ulie kambizu jakon kolorie hilde gero, kontu getari zuen, zelan egin gozak. Guen zan atzera bigarren ez, da, bapez, da bizen bitartien, arrabie bildu ben, milizianuek eta txartut eukea bien zerien refugizu baten. Da refugizutik bilda bien etxera. Da neskatu kantin utzikut euken, etxere torteko, da refugizu egon zanien hartzaldeko lauretan argitu zen etxera.